San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, gizon baten bidez sartu zen pekatua munduan, eta pekatuaren bidez heriotza. Horrela, heriotza gizaki guztiengana zabaldu zen, guztiek egin zutelako pekatu. Egia da legea baino lehen bezala pekatua munduan, baina pekatua ez zaio inori ezartzen legerik ez badago. Hala ere, Adamengandik Moisesenganaino nagusi izan zen heriotza gizakien gain, baita Adanen hutsegitearen antzeko pekaturik egin ez zutenen gain ere. Adan etortzekoa zenaren irudia, baina jainkoaren doainarekin ez da pekatuarekin bezala gertatzen. Izan ere, gizon bakar baten pekatuaz denak hil badira ere, asko ugariago zabaldu da denentzat, jainkoaren grazia eta doaia, beste gizon bakar bati esker, Jesu Kristoni esker alegia, jaunak esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien apostoluei, ez izan jendearen beldur, izan ere ez dago ezer gordea agertuko ez denik, ez da ezer ezkutuan ere jakingo ez denik. Gabeko ilunpean esaten dizuedana, esan zuek egun argitan, eta belarrira entzuten duzuena, hots egin etxe gainetik. Ez izan beldurrik, gorputza hil bai, baina bizia kendu ezin dutenei. Izan beldur, gorputza ez ezik, pertsona osoa ere infernuan gal dezakeenari. Ez aldira bitxori txanpon batean saltzen, hala ere, ez da bat bakarra ere lurrera erortzen zuen aitaren baimenik gabe. Zuen buruko hileak ere zenbatuak ditu jainkoak. Ez bada, beldur izan, txori guztiek baino gehiago balio dezuek. Jendearen aurrean aitortzen nauena, aitortuko dut nik ere, zeruko nere aitaren aurrean. Baina jendearen aurrean ukatzen nauena, ukatu egingo dut nik ere, zeruko nere aitaren aurrean. Jaunak esana. Ekaian, bereziki, Jesusen bihotza hartzen dugu gogoan. Gure herrian eta gure inguru osoan esan genezake, sustrai sakonak dituen emozioa dugu Jesusen bihotza. Ekaian ospatzen duguna, eta batez ere jainkoaren maitasuna modu grafikoan erakutsi nahi duguna. Ikusten dugu Jesus bere bihotza seinalatuz, bere bihotza guri erakutsiz, eta bihotz hori sutan dagoela gainera. Eta su horrek adierazten du zenbaterainoko maitasuna dugun bihotz horrek. Halako, esan genezake, maitasunezko labe gori bat bezala, sutan dagoela. Maitasunez gain gure ganeko. Baita ere, agertzen da, irudi hortan, 17. mendean agertu zitzaion, Frantziko monja bati modu
oro batekin, horrek nolabait ere adierazten du guk egiten ditugun hutsegiteak, gure pekatuak, gure poztasunak, baina hala ere Jesusek maite gaitu. Eta guk imaginatu dezakegula baino gehiago maite gaitu Jesusek. Horregatik, urte osoan gogoan hartzen dugu jagoikoaren maitasun hori, baina oso bereziki ekainean. Jesusek seinalatzen dugu bihotz hori, guri nolabait ere halako lasaitasuna, halako bakea transmititu nahirik. Berak maite gaituela, berak gainera egin gaituela eta bere eskuetan gaudela. Eta ez daitezkela esku hobea dutan egon. Hoxe da, Jesusek guri ulertzen eman nahi diguna. Bizitzak, une, gogorrak, zailak, ilunak izan ditzake. Baina horietan ere ez dugu ahaztu behar errealitate hori. Jaungoiko on batek egina bera da eta jaungoiko horrek maite gaituela. Gure bizitza ez dela kasualitate huts bat, inongo zentzurik ez duena, besterik gabe mundu hontan egongo baino ez dela kasualitate huts baten poderioz, eta gure bizitzak inongo esan nahirik, inongo jatorririk, inongo helbururik izango ezpandu bezala. Baizik eta mundu hontan gaudela, jaungoiko on batek, maite gaituen jaungoiko on batek egin duelako mundua. Eta jaungoiko horrek maite gaitu pertsoneki. Hoxe da Jesusek gutako bakoitzari erakutsi diguna bere bihotza seinalatuz. Gukola ikusi behar dugu Jesusek erakusten dugu begira bihotzan. Gizakiak hainbeste maite dituen bihotzan. Eta maitasun horrek eman behar dugu batez ere konfidantza. Eman behar dugu bizipoza. Hori da Jesusek nahi duena. Momenturik txarrenetan ere, momenturik zailenetan ere, ez dezagula ahaztu berak maite gaituela. Beste inork maiteko ez baditu ere, berak berdin maiteko gaituela. Munduko gauzarik okerrenak egin bagenitu ere, Jesusek maiteko gaitu. Hartzaile batek bere ardi bakoitza maite dituen bezala. Eta galtzen bagera ere, eta oso laguta ibiltzen bagera ere, hartzaile horrek bilatuko gaitu. Bere maitasunez eta berriz ere inarak egingo ditu artegira berriz bueltarazteko. Hoxe da Jesusek erabat evangelioetan agertzen diguna, baina oso bereziki ekainean ulertzen nahi digun errealitatea. Horrek eta lehen esan dena bezala halako konfiantza handi bat eman behar dugu. Gaurkoan Andres despegitzen ari dira hemen bere parrokian konfiantza horrekin. Jesusek maite du Andres. Eta azken arnasa eman du, baino maite duen jaungoiko horren besoetara itzuli da gure Andres. Bere bizitzan egindako lan guztiak, bere fedea, bere sentimenduak edarki ezagutzen dituen jaungoiko horrengana. Maitasunez, errokiz, ikusten gaituen jaungoiko horrengana. Horregatik eskatzen dugu Jesusen bihotzari, Andres gure segidea goiko zerura eraman bezala. Han euki bezala atsedena, han senti bezala erabateko zoriontasuna. Eta gure fedeak ala erakusten dugun bezala, handik ere gure alde egin bezala. Amen.
gure sendean. Eta, abisu pare bat inportuz, oain ezkerren asko horretik, datorren edandean, amaietan bezetan, gogoan abaldu dugu hemen, bezeki Manuel Marinaren zanen urte horretan. Eta baita ere, datorren bi azortzi, amaretan izan dugu Korriztarako festetako meza. Amaretan, Pasakari boko katinatxoan, eskola zarrako katinan izan dugu meza. Amaretan, bia zortzi, ustailaren bian. Eta baina ezkerren asko eta gero, ondoren, kanpo santu aldean ekiboletik, loreak eta edenkatu dut.
Jaun